garrantzitsua da sentimendu buruz jabetzea, ze laguntzen digute gure burua ezagutzen eta erabakiak hartzen gure baloreekin bideratuta eta ez utzi egoeraren menpe. Klasifikazio desberdinak daude, baina ezagunetako bat da deskribatzen dituena 6 emozio oinarrizkoak direnak nazka, harridura, poza, tristura, eta gero horien barruan badaude zehatzagoak direnak. Agian pozaren barruan dago baikortasuna, lasaitasuna. Nik uste dut orain normalagoa dela psikologoarengana joatea, normalagoa ikusten da, batez ere gazteetan ikusten dut, baina oraindik dago estigma handia osasun mentalari buruz, erotasunarekin lotuta edo beldurra ematen digun zerbait da, eta baina pizkanaka joaten da aldatzen, gero eta gehiago hitz egiten da honi buruz eta horrek lagungarria izango da. Batzutan lagungarria izan daiteke arazo handi gabe psikologarengana joatea, baina objektibo batekin, ez da bakarrik gure gauza kontatzeko, baizik eta helburu batzuk lortzeko txikitatik eta inoiz ez dela amaitzen ikaskuntza prozesu hau, ez? Ume txikientzat lagungarria izan daitekela ere, Inside Out pelikula ere horrelakoa da eta ere lortzen dira emozio bakoitzak kolore batzuekin eta horrek lagundu ezake identifikatzera, ez? Baina hasten garen einean desberdindu behar dugu. Batzuk agian atseginak dira eta beste batzuk desatseginak, baina denak dira positiboak, laguntzen digute gure burua ezagutzen, haserrea ez da atsegina, baina laguntzen digu mugak ezartzen gure harremanetan, edo tristura laguntzen digu hausnartzen, galera bat dugunean.